Kaixo, txorien, zelan zauze. Zigor, goratzen duzu indala bi egun manatzula otarrain xkakola pikantiek? Bai. Errezta bai pikant aldero daia. Be bai. Be bai. Osea, itxasuan jarraitzen dugu Errekuperatu zara, eta ez? pikante... Bai, erabat, ni bai. Ordinu garazoi, karri. Itxasuan geratzen gara, Bai. pikante kontuekin jarraitze dugu, baina, bueno, errezta guztiz desberdina izango da, aurrekoan kurri bat izan zen, eta oingoa izango da gixatu bat. Vale. Nahiko normaltsua, holan patatakin, lehatzakin, eta pikante puntua emongotza, kurriak ez, gurea tradizionalagoa dan pipermin batek. Osea, ez izango, marmitako bale batzana? Ez. Ez. Takit, gixatu bat. Gixatua, Bai. alegia. Aragiena beharren Gero latzakin. pikada badauka hore piperautzakin eta urrekin eta gutxi gorkixekin. Beraz, bueno, apurtxo bat ezberdin. Zuria? Oso ondo. Ni aragia, bueno, arraia eta gero normalean aragia jaten da jatetxetan, da oiaskoa frigituko du, errez, eta holako ikutu japoniar bat emango diogu, baina, bueno, inungo misterioek ez daukan errezeta, etxean daukazuen osagaiekin inaldu zuena, eta oso geratzen dana. Oso ondo, guazen astera. Porruak, azenariak eta lehatzan burua eta ezurdura urakin egoziko fumet askar bat itxeko. Bitxartian, arrainan aragisa zatitxu, plantxan egin eta gorde gau, eta kasola horretan tipula eta piper gorisa erregoziko piperminakin batera. Patxarrakin busti, urritzen utzi eta tomatia gehitxuko. Gero fumeta iragazi, bertara bota, patatak raskatu eta 10 minutuz kosinatzen utziko. Gero, lehatza gehitxu eta beste minutu pare bat utziko, eta azkenik motrailu baten almendrak, urrak, ogitxi gorkixak eta piperautza purtxo bat jarriko txikitzen. Gixatura gehitxu, tipulin apur batekin zerbizatu eta jan. Eta holaxe? Bale, ondo, eltzekari bat alegia. Hori da. Berotzen gaituen zerbait. Hori da. Oin fresko egiten duen ontan, hotza daukaguna, ondo etortzen diena. Hori da, beraz, fumeta, bueno, lapiko azkarra daukat, ontzi bezala, baina goikua ez dut zau jarriko, Ah, bale. Osa, akarrea, bueno, Bikain. ontzi bezala. Bueno, eltzekaria, sopa, bueno, likidoa izango dugu, eta holako jakiak eta, badakizue, sasoikoa, eta batez ere, klimak asko baldintzatzen duela zer jaten dugun, ez? Ez da berdina bero egiten badugu jaten ditugun jakiak, hotza egiten duenean, hemen jaten duguna, eta berdina, klima ezberdinetako errezetak ero, ez? Bai. Hor iparralde aldera joaten bagara, gehiago estremuetara joan da, inuiten dieta hartuko baineuke, eta batez ere, hotza egiten duenean, hor koipe asko, hidratoa, proteina, gantzak asko beharko genituzke, eta Euskal Herrian gorputza berotzeko. behar da. Logikoa da, ez? Ordinoa, eta azkenean, bueno, ez da berdina, bere batek, Afrikan behar duen, behar dituen kaloria neurria, gantzak hoixe, iparraldean bizi den herri batekoan, kanpoan 5-0 azpitik, hemen bezala, ez da ezetasuna eta hotza egiten duen, ez? Orduen? Alatabe, Bota. basamortu baten nik aukiran esperientzia bat. Bai. Eta izan zen Egipto nora Asuanen, heldu ginen, itxasontzi baten postegun egonda hostien, eta Asuanen gero ingenitxu beste 3 egun basamortuan. Bai. Eta bertan, holako, izango esan bezala snowboarda, baina areietan da Bai, holako taula batekin Hori, horretako eran oskuen, ez dakin nora. Bakarrik, urbodia txikitxo batekin, bakoitzak. Baina hori zer beraik eta zuek ezen Guk zaukogun, egarrixa, ez dut, ordu erdiro, egarri bat, nik, benetan, ez dut hain txartu pasau, bizitzan, zan daukan egarrixa, eta euro esan, ondo gauz. Osea, oitxuta. Eta hor, erropekin eta, egia da, hemen jenteak oitura doka juten da olako herrialde batera hor beraldera, eta galtzamotzetan, eta hanek uste dituzu, tapa egin da. Zerbait badakite. Orduan, joaten bazara ara, eta guzti maituzu lan zerbaiteatik izango, Zentzua hauka. Hori da, juten bagara, hori da. Ipar polora eskara gertuko, hori zentzun kontuan, galtzamotzetan eskara jungo, egia da, jungo baginake, hemengo artillesko jertze batekin, horre pikatzen duen guztiarekin, horre ja gorputzean berotu iten du, ze askure iten zadu denpora guztian. Eta janareixakin berdin. Eta janareixa hori da, orduan, badaude,
herrialde batzuk, nun euren elikadura oso koipetsuak eta irak, eta, bueno, nik aipatu nuen hemen, egon zen, bueno, duela urtea badira, baina Euskaldun bat bikotea aurkitu zuen, olako, inuita zen bere bikotea, bai, eta aurra izan zuen, eta, izan behar zuen, aurdun geratu zen neska, eta kiloak hartzen hasi zen, eta astakeri bat hartu zituen, eta amarrero, eta medikura joaten zen, eta medikua bronka botatzen zion, esaten zion, baina zer ari zara. Eta bera negarre zeuen, esaten, bere aurra, gaizki elikatuta jaioko zala, beraien herrialdean, jaietzen dira olako koipe geruza batekin aurrak, baina azken normala da, bizirauteko da. Han daukaten hotzakin eta nik, nun izan zen, bidei batean egin genuena, ikusi nuen olako dokumental bat, hotelean zeudela aspertuta, eta zan hori, ez dakit, Errusiako herrialde, ez dakit, Laponian egon nuntzan, eta hango aurrak, egunerokotasuna nola zan etxean, hartu, dana izostuta kanpoan, ze gozari zan, jan pila gozatu zuen, gero hasi zan geruzak erropan jartzen eskolara juteko, eta hor, arau bat bakarra zegoen eskola suspenditzeko. Egunean, 50 gradu, 0 azpitik baino gehiago egiten bazuen. Hori zan arau eskolara juteko. Ez dakit zenbat geruza zeuskaten, jarrita, eta eskolara oin eskuten zen mutikoa, baina bazakiten denbora bat zegoela eskolara juteko, tarte bat, bestela arazoak izan alziela. Hau, Errusian, eskualde bat dala munduko hotzena, Jakutia deitzen da, eta bertan badau blogari bat, YouTubeko kanal badaukana, eta gaina gaztelera egiten dau, berak bideoak inglesez egite ditu, baina bau kate bat erderaz, Itzulitzen dituela, Itzulitzen dago, edo norbait jauko kontratauta eta olakotan. Eta da, hori nire bizitza Jakutian, eta kontatzen ditu, bertako bitxikeriak, eta egia da, menos 60 gradu, eta olakotan, bizitza zelan dan, ez? Eta, ostras, latza. Eskolan bertan, ez dakit zenbatero, janin behar dute. Hartu, eta 2 ordu terdira amaiketakoak guk iten duguna, gure semeak eta hemen amaiketakoa ite dute. Baina amaiketakoa trinkoa da, segia da gero mutikoa ikusten zenun, da semeak neko iarra zeuden, ez? Hori jolasten ateako, kanpoan askotana barruan iten da, baina erropak geruzak kipula bat izango basa modan, eta mugitzeko lan, Don Pimpon izango zuen, zuk ez duzu ezagutu Don Pimpon, ez? Ez, baina bakitzen dan. Horrela, nana, milaka geruzak, eta egunerokotasuna nola zan, ez? Eta, benetan, interesgarria, bakitu ze olantze ituzustan atentzia pila batek, kotxiena. Ze kotxiak itzaltzen bazituzten, izostu itzen ziren motorrak, eta orduan, dauki bi aukera edo momentu oro martxan eukitea, edo garaje eukitea. Garaje eukitea baina mundu zueki bertan igual ez dake garajerik, eta gero zuzen horako beroki batzu bezala. Horako geruza bat gainetik, hori nire jartzen dio otzaiken duen horako funda bat kotxea. Gura oso moderna da. Funda dauka kotxean dako, egia amak kotxe gutxitan ibiltzen du. Orduan, ez baduz ere egile behar, motorrak eta gutxi oskurritzen du, pixka esten du, ez da lodia, da fundat, eta izotza gandik eta holan babesteko eta holan, ez dela bizilagunak, periodikoa hartzen izkio, ero kartoiak hori beti kristalian. Lehen CD-an, kaja ero kasetean egiten genuen, da beaz, ras, kentzen genioen izotza kristaletik, gaur egun, ez dauka golakoik. Egun batean pendrive-ak saiatu nintzen, eta ez da funtzionatzen. Horregato, nik daukadana da, holako, txartel bat, bazkidean astola, futbol taldekoa, eta arekin gogorra da, kotxean daukat, eta arega ras, kentzen dut, semia futbolina putora, eta gu bazkideen behar izaka. Oso, no. Hori esan da, arrain kontua dauzkago gaur egun arraia inok etxean ez du garbitzen, baina, garbitzen baduzu ero, gu gaur hemen erabilpen batzuk emango izkigu, hor ateratzen diren, soberak ero erraiekin eta gauzakin aldirelako. Adibidez, errezena, salda bat. Lehengunean, azaldu genizuen baita, nola, honekin barbarinakin, hori arrai kontzentratua egiten duten jatetxe batzuek, non dan azkenen barbarinan buruak eta hartu, eta horiek ondo txigortu, gero fume batekin busti, iragazi euki murrizten, da gero horrekin, inaldituzulako pastilla batzuk, eta hori erabili gero, zapore altzatzeko, olako errezeta bati salda egin beharrean.
Gero, barbarinan, eskatak kentzeko gailua izaten baduzu, eta espadaukazue, hartzen duzue, laban bat, honek, olako, edozein, eta, kras, eskatak kendu barbarinei, eta ero horiek frijitu. Benetan, olioa bero dauenean, kurruskari geratzen dire, eta ero, atara, eta placer txikitxo da. Eta beti, eskatak kendu behar dira bururantza. Nik horrek? Busten erantza egiten diosuna horraztu eskatak, eta bestetara kontra egiten diosunez, kras, ate egiten dira. Zigor, aipatu osori pare bat aldiz, beraz, behin errezeta mutzutarako eta... baina errezeta, bai. Bai, izan dugu, horrek eskata frikitxuak. Ez, baina frikitxu horrek. Bale, bitu, karriko itxu barbarinan, bale. Barbarinan, beste bat. Antxoak, erabiltzen dituzula, antxoan nik etxean, nik argitzen dut, buruak entzen dut, tripak hartzen du, garumaz itzen genduen hemen. Baina nik garuma erositxeko ze baina zuk etxeko hain jozu? Ein aldala, nik dakit nola iten dan ez dutein, zizaldu iten dute, eta garunak azkenean behar dan hartzen dituzu, bere tripak eta buruak eta hori, eta pote batean pixatzen duzu hori, eta 150 gatzak eitzen diozu, pisua daukasunanen 150 gehitu, poto batean jarri, eta ero saltzen duzu, olako toki ilun batean potoan hilabete hartzitzen, eta horrekin, gero hor ateatzetan likido hori, esan usaia, ez da oso atsegina, baina bada olako, lehen honekin barbarinakin esan duena, zapore altzatzeko beste aukera bat. Hala eta beha, Zigor, nik uste dut jendiak gaur zalantza haundi badaukala, eta ez da arrainakin, ez daukala arrainakin zer ikusisa. Zegati dau, Zigor Iturreta hain dotore txaketiaken. Batxo txaketia erabili behar izan nuen olako showcooking bat, erabili nuen, eta guapo ikusi zinen? Enuen zikindu, eta ekarri indut gaur, eta esan du, nik erropak zikindu garbi gaioan sartzea, ematen zikina, erropa nik gustatzen, berez izatea garbi gaioan sartzea. Zuberaz ezara txikixekin eta sarretzen zikintzen dinean parkien eta? Zikinduen bat dira. Nik ume bat ikusten dut, etxera garbi doana zerbait gaizki da. Eta gure eskolak ona baldin baduka zerbait, Abadiñoko zelaieta eskolak zerbait ona dauka, natura pila badaukatela inguruan. Eta lokatza dago, eta guraso batzuk esaten dute, eta tal hori lokatza hor, zeratik ez dute botaten hor zemento pixkar? Ez. Behar dute hor, hor zuloak egiten dituzte unen hartu animaliakin jolazten dute, basoan egongo balira moduan, umeak zikinak, eta horri pateretxe da, garbi gaiu ezetako daukagu. Hori bai. Orduan, eta, horretik tornez, gaur sukaldariz disfrazatuta. Noizean behin ilusio. Bai. Beste bat, sardina zurrak. Sardinak, hartzen baituzu, jaten dituzue sardinak, horre frigituta, kurruskari geratzen dira, oso goxuak. Eta jendia ez dut, sardina nola janguzu. Konserbat datorren sardinak, hoiek dana jaten du, ez? Bai. Hor, ezurra eta ana barrura jaten da. Badaude batzuk hartuta, erdiko ezurrak entzen dieta, baina omega 3a, sardine pila dokatena, horre goten da. Bai, zeia bigun egoten di horrek azurrak. Bai, horrek, ezurroiekin bakarrik ere pate bat inalduzu. Barazki batzuk, hartu, barazki batzuk erregozi pixkat, ezurroiekin nazi, birrindu, eotu, eta holako patean txeko bat. Nik ikusi nauen, broma inzotziela, ze hau roka anaiek, badia holan, munduko sukadarietatik eta, holan fama gaitzen daukienak, eta holan oso preziatuak. Eta euren jatetxien ataratzen zabien, sardinan azurrak frigitxuta. Eta batek esaten, 350 euro menuak, da sardinan azurra frigitxuta jaten. Eta broma da hori egon zanean, da niri gurazi zein zuztan. Hori tartian, beste gauza pilo batekin, izan hori bakarrik. Baina, egisa da, barregarri izazela. Atzo, betxu, Roka naia, Jordi Roka, kosogilea, badago izendatu da atzo, ipatu genuen txinatarra, ardoak eta falsifikatzen zituena bere sudurrarekin eta, Jordi Rokaren sudurra, sudurra erra dauka. Baina, antza oso usaimen ona dauka,
Bai. Eta, bera, sukaldean sartu zen, kasualitate, zen familiko... Dauz, hiru nahi, bat, arduekin dana. Bat dago, bestia sukaldari, somelierra izango zanen, eta hola, salan. Somelierra, bestia sukaldari, eta bestia postrena. Eta bestia jordia postrena. Baina, sudurra bazaukan, da usainona bazaukan, somelierra bera. Ez, baina bereak, postre utzaz daizkio. Eta oso... Bauka izoski bat bere sudurran forma dana. Oso bihurria, tipoa bihurria, bitu, atzo bakusen kusinen, komiki baten agertuko da, oso gaztetuta agertzen, nire marrazki erakutsi zidaten. Bale. Bai, guapo ikusi naiz, esan duen, hori ni alda, ez? Eta, Jordi Roka, hau da, azkenian atarako dute, gaina, ekarriko dute komiki hori, nahi dute martxoan, komiki hori, martxoan? Martxoan uste dut, maiatzean beran du jota, badaki maiatzean kanpoan egongo da. Salga egongo dela komiki hori, nune errezetako dira. Izango da, 3-4 komiki errezeta ezberdinekin. Oin lehengo aterako da. 3. Jordi Roka agertzen da, beraekin hitzein zuten, ados dago, bera prest dago, eta bera izango da komikiko personaietako bat. Oso ondo. Hemen txenik, erreztakin jarraitzot, ontsa kontako ezazu aputxo bat gixau. Errego zeitzugu porrua, tipula bat, piper gorrixa, piperoin puntatxo bat jarri hotza dazkinen igual oso pikante bez ezeteko. Piper hau bai pikantia jarriko baginu, pikantiago izango zen, baina, ez da asko izango, ebentxe, patxara putxo bat, xerez ardoa, ardo txurixa, ardo fina, barrura, eta hau lurruntzeko, tomatia be, barrura joango da. Ebentxe haukandik, birrintzekoa, honekin ingot. Oso ondo. Eta aurrera, hor emongotzau. Bikai, hor atalak aipatzeaz eta Elena esan dudala Zarate, hor badaukate bai, gibela badakizu sapoarena oso presiatua dela, eta egiten dute foa bat, honen gibelarekin, patea egiten dela ni banekien, baina honek ja, foa beraiena egiten dute, eta gehi esan gizut, saltzen dute badakit gibela honena pateeran saltzen dutela, makaiagoarena, hor konserbetan, hori badago, lako delikatezen denda batzuetan, eta sapoarena ez dakit, igual baita ez, sapoarena badakit jaten dela, eta hainbat errezeta daude sapoaren gibelarekin indakoak, eta pate bat egiten dela badakit, baina hauek foa egiten dute horrekin, eta ez da aukera bat, orduan, esatekin dizuena, Arraian, erraiak. Hori da, eskatu dena aldala, ez? Eta, beti bakit, agian oskailuan baduzkazu ea 2 buru zapoarenak eta ez daukazu etokiri, orduan ez. Baina, holako noizian minoloko usartan, animatu zaitezte, eta sukaldaritza bada hori, jolas bat, ez? Gustuekin jolastea, zaporekin jolastea, eta jendearen erreakzioak, ez? Hori, sukaldariak askotak nahi izaten dute, lehiotxo bat izan, non jangela ikusten duten, eta lehiotxo hortatik, zerbait berria dastatzen dutenean bezeroek, beraien reakzioa zein edinen. Eta hori bai dela zerbait oso polita. Sukaldian zaudela, eta, batez ere, atsegina danean, noski? Ona danean. Egiten badute Holanda. Holan ez da izer, suposatzen dut horrek. Igual hori bebai nahi xau dozu, ze hori izango da, benetazkoa, ze igual batzu be, ez jake guztau, baina lotzagatik urbiltzen zara, eta ze pentsa batzuta, oso goxua. Da igual ez jatzu guztau, benetan, edo gazixa zaben, baina lotzaz ez dut zuzaten. Niri kontrakoa pasagaten aurrekoan esan otzun, entreko eta hori txarra horra hori eta. Eta ez esan zen duen, ona zehola? Ez, baina ez que platerian ikusten zu dana, ahotik ataratuta dana, dana txarra, da kamaria da, guztau jatzue? Ez. Ez esan gotzut, ez galdetu, beto ez galdetu. Edo galdetzen mozu esan, ze pasau da, baina guztau jatzue, justo? Ja, baina, igual galdera egin behar dela, baina hor, eta hau, benetan, sukaldari guztion, gomendioa da, esantzazue, mesedez. Ze lehenkotan izaten gozu, ez da ondo egon, ez da, txarra egon da ero, lehenkotan ziurrenik, esango izu, behitu, nahi duzu, beste bat, beste bat atarako izut, baina ziratik, probatzen duzuen momentuan, zerbait, ez bazaizue gustatu, begatik, esan, ostra, hau ez da ona. Eta gauza bada, ez da ona, pasauta egon dalako, ez zuri ezaizulako gustatu zaporea,
Hori esaten maizu, sukaldari normalean aldatuko izu. Kalitatea, bai, lehengo platerana bigarren, osea, izan zen aputxo bat eskaxa, eta gero, bueno, barregarrixa izan zen, ze, ezken nemutilak ematau pertsona ona, ez da, holan. Baina gero, gero hauka bere puntu holan, eta... Eta hori eskondu eta gero topatu diozu, horren nautik? Ez, banak izenta, gainera grasixa ematu ez da. Eta etorri zanean zerbitzaria, esatzen, postriak zeintzu daukatzuta, esan zen, arrautz esnea, arroz esnea, eta almendra tarta. Da esan zen, da zeintzu die etxekuak, da dana almendra tarta ezik, bajarri almendra tarta. Zaska, horri ditzen zaio, horako zerbait, ez? Arrapasatxi nibiton. Eta ez da, osondo. Eta diziak, bueno, bai. Bueno, horri ditzen, nola esaten, txuri eta botillan, ez nia. Hori da. Txaka. Hori da, bueno, patatak zuritzen hasiko naz, eta hau ya, inja dau, beraz, kendu igozutik, gero iragazi ingau, eta... Bueno, lanian jarraitzen dugu. Bueno, Patri, hemen nik jankonduetaz gaintzan ontan, nahi duzu jakin duela mende bat zer jatesan Bilbaon, 1992 urtean Bilbaon zer jatesan badakigu. Bakaia ba. Ere. Baina justo bakaia ez da gertzen. Ez? Ez, hor badago, Manuel Arnaz, hau idazlea izan zen, hau Kuban jaio zen, baina sasoi hortan Bilbon egon zen, eta holako liburuska batero idatzi zuen, hemengo historia kontatuz. Eta tarte zegoen, Bilbon oso ospetsua zegoen zen jatetxea, Luciano jatetxea, ara joan zen, eta hango benua ekarri zigun, ez? Orduan ze jatezan, eta jatetxea hau bazan, garai hartan, bueno, nosbeinka Bilbora etortzen ziren, baserritarrak, zeuskaten sosak eta gastatzeko, jatetxe horretara gute ziren, politikariak, girolan, jende garrantzitsua juten zan, eta... Dotoria zan lekua, eta hor jabea zan, Luciano Agirrezabaltegi, baina sukaldian egita zalan egote ziren, bere alabak ziren. Bera, zan pixka, eta, bueno, kudura zen zuena dena. Somelierra, salan eta egoten zara. Erlazio publiko duen... Bai, horako zaz, erlazio publikoa, sartuko du. Marketingekua. Hori da. Bueno, ekarri zut, zer zegoen jatetxe hortan, garai hartan, eta gaur egun, horrelako errezetak zenbat aldiz idazten dira nahi dut esan izenekin eta personalizatuz nungoan zerbait. Bai? Kantauriko otarrenskak. Bakioko lanperna eta zainzuriak. Kastresanako angulak saltza berdean. Beitu. Galdakaoko perretxikuak. Durangoko oiaskoa. Durangokoa ez da? Bai, eper saltzarekin. Bermeoko legatza deustuko ilar usaintxuekin. Eta deustuko tomatiak ze? Orduan ilarrak zeuden. Sasoia izango zen ilarrana, eta tomatean eta ilarrana batera ez doazene, bai, egongo zen hemen udaberrian. Nola goza ez izango zen? Bai. Santurtziko antxoak. Nola ez? Barakaldoko piper berdeak. Horrek lindane orduan ez zuten izango. Piper berdeak udaberrian. Ja, bai, horretik bitxia gauza batzuk. Begoñako marrubiak. Hor marrubiak bai zaude, hor sasoiakin bazen. Hor bai. Balmaserako goi mailako urdai azpikoa. Ostra, horrek, gaur egun Balmaseran txokolatea oso naukau eta putxerak. Eta Gernikako babarrun zuria Zornotzako txorizoarekin, ni zornotzako txorizo, ez dut ez auto. Eitxo. Baina, bueno, orduan... Zubet izatu zu, gure sonaldian ez da golan ezebe, ez da gize? Oiaskoa eta txoizua. Baina 0 kilometroa zan lehen dena, eta horrela zan, eta gainera, gaur egun ze garrantzia emate zagon, gainera zenbat, patata, tortilla, gure larreko oioen arrautzekin eginda, gure baratzeko, jurretako baratzeko porru salda, eta olakoak gaur egun horri garrantzi handia ematen zaio, eta lehen, bueno, basan, ikusten zan produktu batzuk, toki batzuekin harremana zutela, horrela saltzen zutela, handik ekarritakoa zielako, hango norbaiti baserritar bati erositakoak, kasualitatez, aste hortan. Orduan hori, karta suposatzen dut, ez dakit, orduan, imprimatua izango zuten, idatzi egiten zen holan, ez dakit, arbel batean, ez dakit, boligrafoarekin da, momentuan papelean idazten zen. Baina, bueno, kontu da, 0 kilometroa geneukala, eta
gaur egun, hor ari gara, pixkanaka, nik uste dut, gero eta lanketa gehiago egiten hasi da hortan, eta nahi du pentsatzea, jendeak, filosofia horrekin jarraitzen duela, eta gure inguruko nekazari eta produkteroei erosten dila, barazki, haragi eta arre guztia. Hori, eta txorienek kasuan, hola da. Eta hemen euskau, Arabako patata batzuk. Bai. Untxe. Gatza? Bermioko lehatza. Bermio, hau ondarruko da. Bale. Armintzako asenarioak saldan. Bai. Getxo ogitxigorri klasiko eta tradizionala. Eta napar almendra eta urrak. Bai, urrak arrasatekoa, justu. Bale, piperrautza, espeletakoa, nastuta Ibarrako piperrautzarekin. Oso. Hemen txaukau, gure patatan asketa, eta ontsingo duguna da... Busti. Bai, nik uste bat behio. Kenduko zat apurtxo bat, hor daukana, bai. Hemen txaukat. Urduntzalea nizu? Ez, honekin nahi txaukaren kentzia. Bai, oso, no? Eta gero, ez dauka apar asko be. Hemen txaputxoa gehiago, bauka. Baina bai, ontsa ingo itxugu busti gure patatak. Eta honekin zuzenian, nik uste iragazi be. Hemen txaukat burduntzaria. Busti, eta gero, esan duzu, arraia ingo zendula, markatu du sartei batean, da gero azkenia bota. Beraz, hau 10 minutuan hemen egon bida. Apurtxoa patatak egin arte. Eta bitxartian, guk egingo duguna da, pikada. Bai. Ontsa ingo duguna, Eta hori, azkena, arraina. Bale, oso ondo. Beraz, pikada eiteko bihar dut zuk aldamenien dakotzen zu sorparien. Ni zer, urrak? Motraioa. Bai, urra losai. Bai. Urrak hemen, motraioa hemen. Ondo. Ostra, hau, esan behar nuen bosgarren batetik buru gainera erortzen bazaizu, baina lehenengo batetik erortzen bazaizu ere, buru gainera, eta ez lehenengo batetik. Hemen, maitik, hankapuntara, behaz lodian gainean erortzen bazaizu, motraio hau, honek, pixatu imar dut. Bauka indarra, Pixatu imar dut, zenba pixatzen duen. Si lehenengo pixau, a ber. Txetxe, lehenengo. Nik... Kilo 800. Venga, bai. Zuk? Bai, gehiago. 500? 900. Gehiago, nok esan dau gehiago. Zuk kilo 800, nik esan dau gehiago, kilo 900. Bai, baina gehiago esan duzu, gehiago. Patri, esan izu, nera nahiak eta nik dana dakigu. Eta erantzun honena nera nahia zekien. Justu ez zehatz esango zizun, nera nahia zenbait. Bai. Alberto baina esaten hor efektu batzuk lan jartiko. Tango. Ezin, Alex, ez sartu bere jokoan. Ez du merezi. Alperrik da. Arrazoia neukala, badakizu. Alperrik da, etxian badakize. Bai. Bueno, hemen txe. Pika daiteko. Piperautza. Pikantia nahi badozu. Ez duzu txigortuen konbaratxurik, ez, bakarrik izango da frutu lehorrak. Ez, txigortu enjoto gisa. Hemen, txigortu da erruzio. Eta holan pikada bat, titau. Errexa. Eta azkara. Orduan, honekin ingo, olixo apurtxo batekin. Eta holoxe. Oso ondo. Bello, hemen 0 kilometroa ipatu nontan, hor, hau ja, ez da hemengo, baina Suitzan burutu da ikarketa bat, ero galdetegi bat, non hitz egin duten jendearekin, eta han, presa agertu dan, orokorrean indako galdetiken euneko handi bat presa agertu dan, esneagatik gehiago ordaintzeko, horrek suposatzen badu, esne hori, ekaizten diren behi horiek, ero animali horiek, berdin ardiana, behiana, ero ontzana, esan dezagun zaintza egoki bat, eta errespetuz eta zaintzen direla. Orduan, horrelako zigilu bat ekartzen badute, esne ontzi horren, non, ustiategi hortan, errespetuz tratatzen dituzten animaliak eta hori, han presta gertu direla, gehiago ordaintzera esneatik. Hor, gero, galdetegi hortan baita atera da, eta nik pixatu ikusten dut, garrantzi gehiago eman diote animalian ongizateari, ustiategi hortan, CO2 asko izoritzen badute, nahi dut esan, lurraren, inguruaren
zaintzari baino garrantzi gehiago eman diete animalien ongizateari, naturari eta hori baino. Orduan hori biak parean joan barria, zezuk ez baduzu ingurua gero zaintzen, eta dana animali horiek ondo ezin dira bizi ere. Baina irizpide batzuk jarra itxuz eta jendeak nahiza doela animalixa... Bai, horri garrantzi gehiago eman diotela, orduan, hortik... Bai, zuk esan bezala, eske dana orekatuta egon bida, ez da bata edo bestia. Ez, bixak, aldan enean... Petxo, lehengune aipatu genuen, Galiziko, nola horrek... muskuia jasotzeko plastiko txiki horiek eta alesekin hitz egiten, ez? Eta beraz, bueno, hor, egia esan, azkene ekologikoa da, egurrera gailtzea, zezuk, bai, egur horiek zuaitza moztu beharko itxuzu, baina era berean, zu arduratzen basa, baso batzuk eta landatzea, gero, horrek, jarraipen bat izateko, ez? Zer da, hori okerragoa, zuaitz batzuk, ja landatzea hortarako, ze pinuak eta sartzea itxu gero papera aukiteko, ez? Orduan, hori landatzea, ero plastikoakin jarraitzea, batez ere, merkeagoa dalako. Batez horreat egiten dute. Berainako askoz merkeagoa da, plastikoa erabiltzea, alako makiltxoie plastikozkoak, egurrezkoa baina. Orduan, jim eta jan. Bai, eta ontxe jam, ñam, eta jan, eta jan. Behitxu zingo dugun, segor. Pikada ja. Bukatuta, hau, barrura. Holan, gure gixatua potoltzeko, edo, gorputza hartzeko, eta segitxuan, patatakin ja dauzenean, hau ja, plantxan egingot, erresa dela, ona sartu, eta jaten bulteko gara. Plop, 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 plop. Pir-pir, zan antzina. Pir-pir? Bai, pilpilari pir-pir deitzen zitzaion. Egia da, pilpil baino pir-pir gehiago egiten dago. Baina, benetan, lehen pilpila pir-pir deitzen zan. Plo-plo gehiago gustatzen gat. Makaioa plo-plo erara? Ez, pilpilari ez, baina holan, burbuiak ataratzen dienean. Bale. Arrazoia, bai, dano, zuekin gaude, bai. Alesek esaten, holan jarri du belarria da. Ales, por. Dudakin gehatzen. Hombre, por ez dakit, baina pir-pir, esan dut nik ez. Nik ez dut esan pir-pir iten duen, nik esan dut makai haua lehen pil-pil beharrean pir-pir deitzen zan. Bale. Pir-pir erara, nik hori saldu dizut. Ez dut esan nola iten duen honek. Nik dakit dauela esaten, pero gaude, oso, pero... Zema pixauka da honek, zigor. A ber, hartu? Hartu? Zema pixatzen da, a ber. Hone, pillo. Gozea dauka, la biteli. 900 gramo. 900. Lehatza gixatua. Zeba pixatzen da, pixu kontuekin haseko, beti, zeba este konturik ez dagoz. Balakik izen du naizela, eta bastia zu arpegira bota behar. Nik uste dut platerak bai pixatzen dagoela, Hombre, aizer zabakarrik generoa. Soixua. Lehatz marmitakoa? Ez. Eta pikante puntua dauka, ez da holan? Ez da holan, oso deigarri xan. Nik uste dut piperautza hori, pikantia botatzen batzu, apurtxua gehiago. Neurrian. Zuria pikantia... Nirea... Oiazko fregitua. Oso erraza eta itengo duna. Oiazko fregitua japoniarrera da. Deituko dio horrela, xake erabiliko dulako, jengibre erabiliko dulako, olako ikutu ezberdin bat emango diogu, baina hauek izan ezean, etxean egitea badaukazue, zuen etxean dauzkazuen osaiekin, eta moldatu alduzue, Nik horrela ingo. Oiazkoa mokaduko ataletan moztu, eta soja saltzarekin eta xakearekin ordu erdiz gutxienez ontzen utziko du. Kendu gehiagizko likidoa, hartu almidoia gainetik bota, ondo nahasi eta olio berotan frigitu. Jengibre maionez egiteko, arrautza, azukre pixka bat, jengibre pusketa eta limoizukua irabia gaioen ontzean jarri, birrintzen hasi eta ekilore olioa gehitzen joango gara maioneza bat izan arte. Zerbitzatu maioneza oiazko frigituarekin lagunduta. Orduan, sakerik ez badaukazue, beste ardo txuri batekin, ero garagardo pixka batekin ondu,
Eta soja saltzez badaukazue, gatz pixka bota gainetik, eta listo, utzi ontzen, limoizuku pixka batekin, eta hor, ordu erdiz utzi, eta ero beste dana berdina, hartu almidoia gainetik bota, frijitu ingo dugu, eta ingo dugun maionesa aldioli bat inen alduzu, arrautza, baratxuria, limoizukua, ekilore olea birrindu, eta horrekin ere, fenomeno ongo zen. Iztarra ekarri du nik, oiezko iztarra, bakizu ni iztar zalean naizela, ezurra kendu dizkiotetxean, eta oin ingo du mokauko ataletan moztu, eta jarriko dugu ontzen esandakoa. Xake pixka batekin, Oso ondo. eta xake mate ez, Ez da teniseko xakea, besta? Ez Xakea da, bertako Japoniako edari hartzitua, arrozakin eitzen dana, asko ezagutzen daue, arroz ardaua, bezala. Eta bertan, upategi pila bat dituzte, hau, eitzen da benak. Ni aurreko udan egon nintzen Takayaman, bertan Alpeetako herri txikitxo bada, eta bertan izan zituzten 100 upategi. Gaur egun 6 geratzen dira. Eta esaten da, dala Japoniako sakerik onena, ze Alpetako urakin egiten da, eta omen da ura oso garbia da oso ona. Honi, jentea ditzen dio arroz patxarra moduen, baina ez da graduazio handiko, ez? Ardo bat gehiago da, ez? Markan arabera izaten da, baina izaten die 11-20 gradu bitartean, adinean arabera, baina nik adibidez etxean bat daukat 7. Beraz, ardo txuri bat edo izango bezala. Ni ardo salianaz gehiago, sake salea baino, baina egia da, holan, lagunek eta egin dotenian afari bat, atara dotzitela, txupito bezala, holan bukatzeko. Eta, edan biharrian baskari osoan, eta egia da, ona dauzela. Bukaeran, ez? Eta goxua dauzela. Hau, iluna, soja saltza izango zen, eta txuri hau pixka, ardo baino pixka loditxoa dana, baina pixka bakarrik, izango zen gure xakea. Eingo horrek gehitu, nazi ingo dugu ondo, eta, esan dakoa, ordu erdiz gutxienez, ontzen utzi behar dugu. Eta gero, mendaukat hartu almidoia, patata almidoi bat, yukarena erabilia duzue, holako almidoi bat, eta hori gainetik, eta espadukazue irinarekin ere, ez da infina geratzen, baina irinarekin egin alduzue. Hau, alde batetik, hor, eta, esan dakoa, oin ingo duena, jengibre, esaten duguna beti, holako gauzak hartzen dituzuenean, puntatxo batekin neikua da, ingo duena jengibre dakizu, azal bat daukala, azal hori, kendu ingo diogu, eta gero, hor, botako dugu, eta berrinduko dugu arrautzaekin, maionesa normal bat ingo dugu, maionesa holan exotiko aldera. Bai, ekutu ezberdina izango da hori, jengibre emango dira. Bai, bakitzu gainera, maionesa japoniarra, famatua dela da. Zeba? Bai, badau bertako marka bat. Aipatu zen duen ematen da, bai, zer zeukan berezia baina honek, ero? Nik uste Japonian apurtxo bat gozoagoa badala, eta... Azukrea, eta bai, ez dakit, lehunagoa edo pentsatzen jat. Osa, testuria, izan biharrian olan maonesa lodi bat, koiariakinta, likido txuagoa da. Baina, goxua dau. Osagaiak ikusten baitxuzu olan pegatinean da, danak gehigarriak izaten dira. Bai. Baina, Zaporian, behintzat, ez dakit, ondo ematen dau. Bale. Japonien izan nintzenean, bertan sakia egia da, eraten da biela. Baina guk hasieran nahi dagoen jakitia zela eraten zen. Hau da, guk garagardua eraten dugun bezala, edo bakarrik portoko ardaua bezala, edo zelan eraten zebien. Eta badaukate sake erateko orduen matxatearekin, zeremonia, badaukate zerbait? Ez, da hori gure gauen guk jakitia, ez? Zenan jaren zabien. Eta hori egon zen, ez dakit, hizkuntza holan barrera bat, eta bertan bisiten izozkun neskiakin berbaitzen. Eta ez daue, konprado dutena, hilabete baten, da, ez dakela, holan, ironia ulertzeko gaitasunik, Japonian. Eta orduan, izan sake upategi horretan, eta esan sotzagun, adibidez guk, ardaua, jendeak euskara izan hartzen dau, goixeko 10-etatik, gabeko 10-etara, hartzen dau, eguneroa poteuan, baska izan, da, basan, konparaketa itxeko. Neskia superkeskatuta, benetan, arazo bat daukazue. Seguk esan gabe, danak moskorrak. Eta neskia, serixotanik, ez broma zan. Etxera joanko zan, eta honek, euskaldun guztia danak. Arazo alkolarekin. Bani, exagerauz, ez dakit, ironia puntu batekin, baina ez zauen ulertzen.
Ba, gu ere, ginen Japonian egia da, eta beste herrialde batzutan, guk daukagun ironia, ero guk agian gehiegi daukagu. Igual, bai. Ero agian guk gehiegi daukagu, ez dute ulertzen, ez? Bueno, hemen ikusi zuen, ospina beharrean, limoizuko bota diot, azido puntua eman izan, gero gatza bota diot, ekilore olio pixkat, eta oin, botatzen jungo gara, gu nahi duen gorputza hartu arte, bai, zue. Patrik esan duena, finagoa nahi izan ezkero, ekilore olio gutxio botako genioke, edo bestela ur pixkatekin lehunduko genuke, esne gain pixkat ere erabilalko genuke, edo esnea, eta listo izango genuke gure maionesa berezi aukatzan puntu hartuko dio, eta ezerrez, bakarri falta zait, 25 minutu hori beratzen izatea, gero kendu ingo dio gehieizko likidoa pixkat, eta horrela, hartu almidoia gehitu ondoren, frigitzen jungo gara, ekilore oliotan, eta maira. Horra dauka, kurruskari itxura bat. Bai. Lagunok esan dakoa. Honi, kendu diot, gehiagizko lan likido pixkat, baina utzin diot pixkat, Eta hartu almidoia bertan bota, koiara batekin pixkan nazi, eta hemen, olioa bero daukagunean, hemen profesionala izango zen, horrelako makiltxo batzuekin agertzea, baina behar dugu hori, kurruskari ustea, Ingen ituen hemen, oiasko frigitxu, korearra, antzeko zerbait egin nun, da, ari bai bota genion, gero utzi genuen, sartagi batean da saltza berezi bat ingenion, sojarekin, haulan gazi gozoa, baina niko potoltzu, zan esatuzu bat, potolo lan loditxoa, eta arekin ingen itxo, baina, gaur, ingona da, izango da, hartu. Nik pentsatzen, honek atarako itxu, holan utziko itxu, agurtxera temperatura da, epeltzen, gero probatzeko garaian... Bai, ona doaz. Urrenko txanda jarri bitartean, zerbait ostuko dira. Atara bat. Gordinek? Xuxi? Hori niretzako. Zeba. Hauek oin tontoka minutu bat ingo du hemen. Aize pixkat ibiliko da hemen, badabila aize pixkat txorion. Mesez, azala jan beti, Jendean nik horra, azala kentzetan, oiaskoik bada gauza bat olan gaina kurruskari. Kurruskari geratzen da, oso gozoa geratzen dana. Jendeak endu itxotza. Honek, Albert Rauritx, sukaldariak, Ferran Adrian sukaldari burua izan zana, horre dauka 2 palillos jatetxea, eta dauka errezeta bat, non diren oiaskoen azalak bakarrik. Esan dugu, roka nahiek, dituztela... Honek, sardinan ezura frigitxuta. Bestiak, Ferran Adrian, horrek dauka oiaskoen azala. Ze izango da hurrengoa? Probatu dute oiaskoen paparra ero iztarra jatera aragita guzti? Zerra dagoen? Bueno. Hori etxarrena, gero, influencer batek ingo da hori da? Zerako kutrea. Ite da Michelin izarreko batek eta danak, zelako, maixua, lekzioa. Lantalde bat egon datzean, biteli, dastaketa ezberdinak, ez eginean, eska, guazen ematen olako konfiantza. Liburu batean, beraien kartan jarri dutenerako, eta liburu batean jarri dutenerako, zer batetik izango. Gu eskara izango, horiek epaituko ditugunak orain biteli. Ez, nik. Zutani, gaina... Ez ditut inoiz epaituko. Ez. Egurra, emango dio. Ez, epaitzeot, hori, influencer batei okurritzen bajako, txarto. Michelin izar batei, ondo. Bueno, hipokresia badago. Influencer horren errezeta barrat dastatu dituzte gero ez dakizen magentek eta ondo dela esan dute? Bai. Holan bada, horrekin geratzen gara. Hemen daukazu, oiazko frigitua japoniarrerara jengibre maionezarekin. Ondo. Zein zan lehen atara duzula? Ez da, hau eta hau, nik uste dut, bai, dastatzeko momentu. Venga. Hor, usti pixkat. Zio hartu ez. Hain bero dago? Bai, bero dauz.
Bueno, bai, oiazko. Hala ere, beti da hobeto, zerbait beroa jatea, hotza bat jatea baino, Jengibrian puntua etotzen da. Oso goxua. Naiz da apurtxoa bota. Ez da? Oiazko Zeu pilat. fregitua, ze gauzako zuan. Patata batzuekin, baratxuri hande sentekin erretan da hori, ikusgarria. Patata fregitxukin. Bala, unok, Oso goxua. honekin bukatu du, Bai. bihar ostirala, ostiral bizitariak, ni behitu aizatuko izuet. Errezeta ez da oso luzea. Hola garra prestatuko, era ezberdin batean, baina gero truko bat erakutzi izuet. Eta Ba. horrekin pixkat luzatuko gara. Eta biteli? Nik pizza. Pizza. Baina berezia. Epa! Hori bihar txorien lagunok. Agur. Hor nahi dituz dugu.